beste bat ere bazan. Orduan, oitxu eri esan, Gabon gabien, ero, ez dakit, zetu zen Gabon zarraunean, kalian, eskien ibiltze zian, bai, zela zabede, boltak aztainak eta ifilduko, ez, azkena, zan, boltak aztainak ero intxerrok eta ifilduko. Urte berri berri, jarri belarri, daukanak ez daukanari, nik ez daukatetan ereri, kantaretan bat, kantaretan bi, ekatzu aginaldo, jangoiku agati, aginaldo, aginaldo, intxerra botata isilduko.